Gabon. Ba, Jurgiek izan aiz plaza bat hemen izatea, bai zuen aurrean, bai kartel horren erdian, ez? Honako izen batzurekin, ore bat. Hautatu dudan kanta hori, badauka bere historia, Pascal Elgartek pasaren ustailan, erabaki zuen igerika ibiltzea Bilbotik Baionara, eta hori presoen alde, presoen egoeraz hitz egiteko, aiparazteko, eta desafio horrenkari erreportai bat egin zen kanaldude erritelebistaren zat, eta galdegin zidaten ja kantu bat ere sortzea horren inguruan pixkat parte hartzeko, ez? Kantu hori idatzi nuen, musika, jakinez hitzak direla ametsak zaio zenak, eta ditzen da presondegia itsaso zakar bat. Itxaso zakar baten erdira jausiak, oinetako galduak adaska hautsiak, olatuen kolpeak eta erauntsiak, porturatu gabeko gorputz biluziak. Igerian bildu nahi nituzke guztiak, Bilbotik Baionara zenbat itxasmila, zenbat jende itoa eta era hila, arazoi erdoilduen iragan urbila, eta kate astunen pazientzi zurbila. Bide luzenetik noa zuen bila, zabiltzan nik ere nahi bainuke lagunen gerizan, libertatea edan lurraren kalizan, libertatea egan sentitzeko gisa, libertatea erran unote zabiltza, libertatea edan lurraren kaliza, libertatea egan sentitzeko gisa, libertatea eman ta libre izan. Eskerrik asko.
ez dakiten entzat, eta zureski asko daude. Beraz, Jurgiak izan aiz, eta kantatzen dut ere Ulis Drummond taldean. Eta horrengo kantua beraz da Ulis Drummonden kanta bat akustikora pasatua. Detzen da joan ikustera. Joan ikustera, joan behar naiz, joan behar da. Joan ikustera, urruna la urats bat aldera. Joan ikustera, ziurtasunen gibelera. Joan ikustera, bakian ala tripazilatua, bai, mila aurpegi izaten aldituen beldurra. Asmatzen ditu bere txaia. Joan ikustera, mapan egun agertzen ez dena. Joan ikustera, barnean ezkutatua. Hei, ne ameskeriak hil behar ditutene baitan. Ustel daitezen baino lehen. Hei, hei, ameskeriak hil behar ditut eta hortarako haiek errealitate bihurtu. Bidaia maite zina da. Elburua ez da asetzea, baizik eta jastatzea. Ikustera, zoaz ikustera, zoaz ikustera. Eskerrik asko.